Binakako txapelketa eta betetzea, baina beste hiru izango dira finalean. Bata, urrezkoan inuterrietan eskainiko du final osoa. Jaba, astera goaz. Gracias.
Vamos, vamos, vamos.
Iru. Zazpi. Zortzi. Zortzi. Iru. Urdas, maguna zelaia, bigarren sailkatu da, bueno, Urdas, gaur ez da posible izan, bolarekin ustu da ikusi zaitugu uneren batean, txapela esku-eskura izan duzu, zer izan da gertatu zaizuna? Bueno, azken finean, ikusi da, publikoan presioak eta plazako presioa apur batek, horrek ez dutin jatea, eta azken zen apur bat ez dutin zen, azken momentuan jaso aldizien nulo indot. Beroak ere pasako zizuen, noski faktura, beroaren aldetik nola senditu zara zeu? Azkenean ez beroa, sargorit jabelako, bastante sargorit jaman barruen, da borrepe asko afektu dugu, baina bueno, aldan hain dugu, izpizpetsatu papel politin jotela jente aurrien eta gustora edo naz. Zeintzuk dira zure urrengo helburuak? Mi urrengo helburuak disfrutatzea, harri inguruen ez daiz egituko ten, ero jarretuko ten ero ez, baina de momento segi, lan politik egin jarretu eta disfrutau. Jakiteko zein da beha goa, bokseoa, larri erotzea?
galdera polite, bazkenien polite haue, ezin jotzut esan, nizako igual arrize, baina bozo oso polite da, ba, arrize igual umetatik egin horra jitiretzot igual arrera pulga gehitxoa, baina bozo bera asko usten jate. Edarki ba Urdax, eskerrik asko altxaburua. Eskerrik asko, bai. Hortxe Urdaxen itzak. Gizonezko harri jarotzaiei dagokion ez ere lehi estu egonda hemen, aiako probalekuko saioan, Mikel Lopetegi urra gertatu da, garaie, bueno, Mikel, zeu hasiera batetik zeure lan egitera joan zara, eta lan hori buruan izan da, zenbakiak etxetik agarretakoak izan aldira. Bai, zilindru eta kubikoan, bai horta torri gehala, hori itea, derri hor inberra genekan, bolara biziri gailatzeko, eta zilindru eta kubikoan lortuet. Eta geho bolan, etxia baino desente gehiago indet, eta horrekin lortu dut txapela. Bolarekin ere, zeu bete egin zara pixka bat, baina azkenean txapela zeure alde atera da, bolarekin egin beharreko bi minutuak nolakoak izan aldira, nola bizitu urrak bi minutu hori? Etxia baino asko zeu beto, hasi naiz, eta txapa, zegin dut jo barrega zutzen, eta ama gozkazotzia lortu dut, nik behintzat espero enun gauza bat. Urrengo helburuak zein ditu Mikel Lopetegi urrak, Maiabiako txapelketa ere uste dut hemendik bi astera izango dela abuztuaren 15ean, hori izango da behar bada besterik ere baduzu aurre ikusita. Igeldoko harrian gea, urrengo astean eta hori ta geo Maiabiko txapelketa eta geo urrengo egunean 16ean, abuztuak 16ean haian bertan akau beste erakustaldi txapelketa moko bat eta horiekin ja bukaute du. COVID-aren ondorengo periodoa izanagatik ere, nahiko saio txapelketa eta erakustaldi. Bai, egile esan guain, abuztuan da Juli jo bukaeran txapelketa desente egiten. Eta bai, pozgarria da, egile esan nola jaungean ikusita, hola plazara ertetzia eta plazer bada. Eskerrik asko, Mikel, gozatu txapelaz.